Bueno, Eskoitzan korrika batzordia aspaldiko urtietan antolatzen da, AEKak konbokatzen ditu herriko eragile desberdinak batzorde bateratzeko. Batzorde hortan ikastetxiak, UESI, Udala eta herriko elkartiak batu gara, Txorrotx Kultur Elkartia eta beste. Eta bi urtean behin itzen duen lanketa horretan, aurten UESikin lan itxia tokau da bereziki, eta oso eskertzekoa izan da UESikin dauen ekarpena batzorde horretan. Aurten oso esperientzia polilla egidu korrika inguruko ekintzekin, eta arrazoi handia bat izan da UESiko parte hartzea. UESiko irakasleak etorri dira proposamen batzukin bileretara, eta lan handuixea egin jaue, lehen hezkuntza eta aurre hezkuntzako bi ikastetxetako aurrak, erabatea bestea batu egin dituzte, korrika moduko ekintza baten inguruan. Eta hori oso aberasgarria iruditu zaigu batik bat ekintzak egon dielako, eskolatik urten ahal izan duelako, eta gainera herriko umeak elkar ezagutzeko aukera izan dutelako. Guretako ikastola moduan bebai gainera oso aberatsa da, etortia gu, irakaslietatik gain beste pertsona batzuk etortia, beste gauza bat aportetia, orduen oso aberatsa da, beste irakasle batzukin ja txikitxotatik hartu eman hori eukitxia, orduen alde hortatik bebai oso aberatsa da. Umian ibilbiderako, euran garapenerako, badiazkenian esperientzia bizi zen dituztenak, eta euran bizitzarako hor gordeta geratzen dien esperientzia horregi. Uste dut UESik aurten jokatu dauen papela importantia izan dela, herrigintzari ekarpen bat indotzelako, baina esango nauke hezkuntza komunidadeari ekarpen oso interesantia indotzela, bi ikastetxiak Arizmendi eta Ezeiza egitasmo bateratu baten parte hartzen egon dielako, eta gune bateratu horrek oso interesgarriak die bai eurentzako eta baita herri ikuspegitik be.